Kaixo, gaur, ikusiko dugu, zatiketak bi zatitzailekin nola egiten diren. Lehenik eta behin, izan behar dugu zatiketa egiteko zenbakiak. Hau izango dira, erabiliko ditugun zenbakiak. Hasteko, beti bezala, zatitzailekin batekin egiten dugun bezala ze, begiratzen dugu zenbaki daude zati itzailea, kasu honetan bi, eta kopuru bera hartu behar dugu zati gizunean. Kasu honetan, 59 izango litzateke, baina txikiagoa denez hartu behar dugu beste bat baina. 59 zati 6, 8. 8 bider 6, 8 bider 9, 72. 8 bider 6, 48 eta 7, 55. Eta horrela egingo dugu kenketa. Bitik zazpira bost, bostetik bederatxira lau, eta bostetik bostera zero. Badaukagu oraindik jaisteko zati ikizunean eta jaisten dugu hurrengoa hirua kasunetan. Hartzen ditugu zen bizenbaki hauek 45 zati 6, izango izateke 7 bider 6 42 hurbiltzen da, baina eramanaekin ja pasatuko ginateke, orduan bat gutxiago 6. 6 bider 9 44, 6 bider 6 36 eta 5 41. Egiten dugu kenketa. Lautik 13ra 9, bat eramana, bat eta eramana 2, bitik 5era 3, eta lautik laura 0. Badakagu jarraitzeko, 9a jaitsi behar dugu kasu honetan, azken zenbakia da, eta 39 zati 6. Kasu honetan 6 bide 6, 36, baina eramenekin ja pasatuko ginateke, orduan 5 jartzen dugu, bider 5. 5 bider 9, 45, lau eramana, 5 bider 6, 30, eta eramanak 34. Egiten dugu kenketa, bostetik bederatxira lau, lautik bederatxira bost. Irutik irura, zero. Ja, bukatu zaizkigu zenbaki esatik izunean, orduan ja, bukatutzat emango genuke esatiketa. Espero dut, erreza izatea denontzat.